tantak. Ura. Erreka. Bizirik dagoen guztiak ura behar du. Ureztatzen ez den lorea hiltzen da. Denek behar dugu ura. Denek dugu gure barrenean elikatzen gaituen erreka. Gure gorputzeko mugetan bizi dena. Barrutik ureztatzen gaituena. Sormena du izena.
Kaixo, Maile Azoki naiz, eta, nire bizitza erabat lotuta dago sormenari. Horregatik erakutsi nahi izan dizkizuen lehen zati horretan, nik sortutako hainbat marrazki, ilustrazio eta pintura. Batzuek tailerran egindakoak dira, eta beste batzuk berriz eszenatokiaren gainean sortutakoak. Izan ere, tailerreko artista izateaz gain, Itzel konpainiako parte ere banaiz. Eta Itzel konpainiarekin izan dugun biziminak obran, antzezteaz gain, zuzeneko obrak egiten dituen eszenatokian. Beraz, lehenengo zati horretan, erakutsi dizkizuet nire hainbat lan. Bigarren zati honetan, beste atal importante bat erakutsi nahi dizuet, niretzako oso importantea dena, eta da sortzen tailerra. Sortzen tailerra duela 4 urte sortu nuen, eta izan zen nire tailerra, nire tailer pribatua, zabaltzeko gogoa, konpartitzeko eta jende ezberdinekin ikasteko, marraztuz ikasteko. Tailer hortara etorri dira adin oso ezberdinetako jendeak. Esango nuke txikienak 4 urten bueltan edo izango zituen. Eta helduenak 72, ez dakit ziur. Baina, horre nahi dut, talde, jende oso ezberdina etorri izan dela. Sortzen tailerrean, ez ditugu denek ariketa berdinak egiten, zeren eta ez ditugu denek behar berdinak, ezta? Horregatik, niretzako oso importantea da talde txikian lan egitea, ze horrela nik eman diezaioket bakoitzari behar duena. Batzuek behar izaten dute frenatzea, beste batzuk berriz behar izaten dute bultzatzea, eta nire lana izaten da entzumenezko lan oso handia, ikusmenezkoa. Eta, entzun, ikusi eta sentitzen dudan horrekin, saiatzen naiz bakoitzari bere bide hortan laguntzea. Proposamen ezberdinak eginez, teknika ezberdinak ukituz, jostatuz beti ere, sormena eta jokoa elkar daudelako lotuak. Eta, bigarren zati honetan erakutsiko dizkizuet, sortzen tailerrean egin ditugun hainbat lan, azken 4 urte hauetan. Eta gero, nola ez, sortzen tailerreko proposamen bat luzatuko dizuet, etxean, bakarka, familian, aurrekin, bikotean, kuadrillan jostatu nahi baldin baduzue, aukeratxo bat emango dizuet, ideia bat, proposamen bat, eta espero dut gustatuko zaizuela. Hortaz gain, eskerrak eman nahi dizkiot berako udalari, kultur pirula hauekin, berako sortzaileei, herriko sortzaileei eman digun aukera ederrarengatik. Mila esker eta espero dut gozatuko duzuela.
Kaixo! Gaurkoan sortzen tailerreko proposamena naturan hasten da. Nahi nuke pasiotxo bat emango bazenute eta erreparatu normalki ondotik pasatzen garen hosto horiek eta ezta? Hostotxoak jaso behar ditugu. Izan daitezela batzuek txikitsuak izan daitezke. Bai? Handiagoak. Jaso ditzagun hosto batzuk eta gero horrekin zeo egingo dugu. Hementxe honen aizai. Listoa! Etor naiz pasiotik, hostoak jasotzez, hementxe nago altzateko tailer barrian. Hementxe. Begira, momentu honetan, 3 txoko prestatu ditut, ikasleak ezin ditudan ezartu, niretzako da tailer guztia. Lehenengo txokoa, ointxe hostoekin eta egingo dugun ariketarentzako txokoa, pinturan. Gero daukat beste txoko bat, enkargu bat egiteko, Picassoren gitarra baten, antzekoa edo egin behar dut, kartoiekin eta hemen nabil. Beste txoko bat daukat hemen, molde bidez, arrautze kutxekin egindako pastarekin, ari naiz zuhaitz baten azala sortzen. Bai? Hori nik egindako prestatutako pasta batekin, hemen ikusten da. Eta gero beste txoko bat, hori pintatzen ari naizen gauz batzuentzat. Baina, guazen gure ariketarekin. Joko ezberdinak proposatuko dizkizuet hosto hauekin egiteko. Lehenbiziko izango da frottage egitea. Frottageak eskatzen duena da hosto hauetako bat hartzea. Ondotik horri simple bat, beraz, hosto azpian, gainean jartzen dugu, horria eta egin behar duguna da bere ehundura atera. Hortarako erabili ditzazkegun, adibidez, horrelako argizariak superrak dire, barkatu. Esku batekin grabatu eta bestearekin marraztea zaila da. Beraz, frottage teknika honekin ikusten, ateratzen dugu bere ehundura. Ez baditu horrelakoak, arkatz sinpleekin, ados? Frottage egitean arkatza erabiltzen baldin baduzue, etzanta erabili beharko duzue, ados? Eta gero zergatik ez, adibidez, hosto honekin gauza interesgarri batzu lortu ditut, baina agian, zergatik ez, gero, pixkat, gehiago asmatu dezaket, marraztuz. Hostoa ja ez dago azpian, baina, ematen dit jostatzeko aukera polita. Segi jostatzen, eta ea nolako konposizioa lortzen duzuen. Koloreak nasi, arkatzak indarrez eta suabego erabiliz. Bere berezitasuna hori baita. Indarrez berdinak erabili izatea, beraz, aprobetxatu, koloreak nasi esan bezala. Eta noraino jaten zareten? Hauxen beraz, proposatu dizuedan, lehenengo teknika horrekin edo, frotagearekin, lehenengo joko horrekin, lortu dudana nik oraintxe. Askoz gehiago sakondu dezakezue, baina jostatu beldurrik gabe. Eta beste bat erakutsiko dizuet, beste aukera bat. Bigarren aukera honetan, hosto bat aukeratuko dut. Eta lehenbiziko pausua arkatzez marraztea izango da. Hortarako, kanpoko formari ongi begiratuko diot. Garrantzitsua da niretzako eskuetan hartzea eta ukitzea, ze ehundurak dituen jabetzeko.
Eta beraz, hausen, horrian marraztea izango litzateke, lehenbizko pausua. Bueno, holakoxea izango litzateke bigarren proposamena, ados? Jokatuz... Bueno. Hostoa moztu dut, eta orain, hirugarren aukera bezala proposatzen dizuet, hostoak mozterakoan utzi duen zulo horrekin jostatzea. Beraz, nik oraingoan jokatuko dut fantasiaz, eta ez naiz oinarrituko benetako hostoan, ez da nik marraztu dudan hortan, baizik eta nola ez dudan kezkatu behar marrazkiaz zeren eta hor dago ja, jostatuko naiz ehundurak egitera. Beste planeta bateko landare bat balitz bezala, ea zer ateratzen zaidan. Beraz, hau izango litzateke, beste aukera. Hor utzizten dizkizuet, gaurko sortzen tailerreko sormen proposamenak. Espero dut gozatuko duzuela, eta laster ateak zabaltzen ditudanean, zergatik ez, partekatu dezakegula momentu goxoren bat. Eta honaino nire kulturpirula. Espero dut maitatu duzuela, nik super gustura egin dut. Eta unitz gustatu zait nire barruko erreka zuekin konpartitzea, zuekin partekatzea. Ez dugu sekulan antzi behar, denok daukagula gure baitan erreka bat. Barrutik elikatzen gaituena. Eta izenez, sormena duena. Ongi izan, eta laizter arte.